Egunon, eta mila esker. Antolatzaile komunikazio hau eskaintzeko aukera emateagatik. Nazioarteko adituek egoeraren berri ematen digute. Batzuen ustez, oraingoa da inoiz sasoi fisiko okerren izan duen belaunaldia. Itxuraz, hemen ere arazo bera deu. Hau, adibide bat baino ez da. Gogoratu txikitan, nola joaten zineten eskolara. Orain, hau da, haur gehienen egunerokotasuna. Hegoendik, okerragoa. Gogoratu nolakoak zian zuen lagunekin egiten zenituzten jolasak. Eta guain zein den ohikoena. Grafiko honetan, ikus ditzakegu azken urte hauetako hainbat aldaketa pantalla aurreko denbora areagutu dutenak. Eta ekarri duten ondorioa. Gizarte aktiboa sortu nahi badegu, grafiko hau aintzat hartu behar dugu. Marra honek eskarmentuaren bidez burmuinaren plastikotasuna adierazten du. Eta bigarren honek konexio neuronalak hobetzeko beharrezkoa den alegina. Beraz, haurreskola lehen eta bigarren hezkuntza garrantzi handikoak dira ohitura onak sortzeko. Burmuina aldatzeko gaitasuna adinarekin behera doalako. Beraz, gizarte aktiboa sortu nahi baldin badeu, hartzaruan inbertitzea beharrezkoa da. Baina, arazua neurtzen ez bada, ikustezina gehatuko da. Ingelesez esaten duten bezala, what is measured is treasured. Horregatik, haurtzaroan jarduera fisikoa sustatzeko lehen pausua errealitatea ezagutzea dela uste dugu. Horretarako 3 ekimen garatu ditugu. Hirugarrena, azelerometria ikerketa bukatzeke dago. Horregatik bakarrik lehenbiziko bilak azalduko ditu labur-labur eta argibide gehiago behar izan ezkero, mugimendu egunean eskuragarri dituzue. Lehen aldiz, Euskadi Global Metrics izeneko ekimenean parte hartu du. Active Healthy Kids Global Alliance erakundeak bateratutako prozedurei jarraitu digu gure txostena sortzeko. Erkidegoko 3 unibertsitate nagusi Jaurlaritzarekin batera lana burutu dugu eta beste erakunde batzuen laguntza jaso dugu. Txosten honen bidez ez da datu berririk sortu, eskuragarri zeuden kalitatezko datuak erabili genituen Global Matrizen zehazten diren gutxieneko 10 adierazleak ebaluatzeko. Eta 11. gehitu dugu, LOA. Graduak esleitzeko zehazten diren portzentaiak erabili ditugu eta gure 3 lurraldetako haur eta gazteen banaketa aintzat hartu dugu. Eskubiko taulan adierazle bakoitzari dagokion ebaluazioa ikus dezakezue. Eta ondorio nagusiak hauek lirateke. Informazio gabezi handia dago, ikaragarria esango nuke. 7 adierazle incompleted gradua jaso zuten, datu nahikorik ez dagolako. Bestetan, hobetzeko tartea dugu. Deigarria da joan etorri aktiboetan mutilen egoera kaskarra. Aintzat hartu behar da, datuak COVID aurretik jasoak direla. Beraz, oraingo egoera okerragoa delaren susmoa dugu. Bigarren ekimena,
EUSFIT mugimen disenekoa da. Osasunarekin lotutako sasoi fisikoaren zaintza sistemaren proba pilotua. 10 ikastetxetan garatu zana. Hobeto ulertzeko bideo laburra ikusiko dugu. Ez dakit bideoa jartzerik duzuten goitik. Bideo labur bat zegoen horrekusita, bestela jartzerik ez baezute, bideoa YouTubeen dago eta interesa izan ezkero, mugimen webgunean eskuragarri ezute arazorik gabe. Aurrera ingo dut, baina bestela saiatuko naiz okerrez banaiz hemen dakat. Saiatuko naiz nino jartzen.
Eta proba pilotu honetatik atatako ondorio nagusiak bi hauek dira. Alde batetik lagina adierazgarria ez izan arren, agerian da euskal ikasleen talde batek arrisku handia duela etorkizuneko patologia baskularrak garatzeko sasoi fisiko baxuaren ondorioz. Bestaldetik, gure ustez, egoera fisikoa zaintzeko sistema bat baliabide eraginkorra ezain daiteke, etengabe zahartzen arien gizarte baten osasun sistemaren iraunkortasunerako. Eta bukatzeko, hauxe litzateke guztiaren ondoriorik nagusiena. Ekimen hauek lagungarriak dira ume gazteen jarduera fisikoaren errealitatea ezagutzeko, baina garrantzitsuena da errealitate hori hobetzea politika eraginkorrak sortuz. Mila esker.